Josu eta Haritz, gabon? Gabon. Berdin. Oraindik taldeko bikide zirezte, beraz, nor ditugu oraindik? Nor zirezte? Bueno, oraindik da, bueno, hegoaldeko musika talde bat. Gu gera denak Donosti inguru hortan bizi gera, ba, bai Zarautz, Andoain, Lasarte, eta Donosti berare bai. Bere ala hasi zineten zuen musika eta zuen kantuak egiten? Ba, hor ba, anekdotatxe bat badaukagu horrekin. Zer, guk batera, denok batera egin genuen lehenbiziko kontzertua, etzan gure abesti nahi zan. Egin genuen bueno, tributo txiki bat edo omenaldi bat egin genion Itoiz taldeari, Lasarteko festetan. Eta jo genituen berein abestiak, pixka bat aldatuz, baina berein abestiak jo genituen. Eta hori izan zen gure lehenbiziko esperientzia eskenatokin. Eta gero pixkanaka orduan ja ateratzen ari ginen ere bai abestiak, eta abestiak sortzen joan ziren, eta baduela urte, bueno, iazko... Urte bukaeran. Hori da. 2009ko urtearen bukaeran jo genuen gure lehenbizio kontzertua. Zein izan da zuen jardukitzea, jakin duzuelarik hemengo musikaleiaketarako sailkatuak finalean zinetela? Oh. Ez genuen espero, sorpresa hon bat, oso sorpresa hona izan da. Eta agian zuen ondoko kontzertua Ipar Euskal Herrian izanen da heletan, Uztail Astapenean. Ezagutzen duzu Euskal Herria zuzenean festivala? Bueno, entzun da, ni baina nahiz izan, baina entzun izan dut. Ego Euskal Herrian, diendeak aipatzen du? Bai, badaki, ezaguna da. Festival ezaguna da. Igual ez da horren beste jende moitzen nona etortza baino, ezaguna danak bai. Bai, ezaguna... bai, jaialdi entzutetsua da, gertatzen dena da, ba, bueno, baita ere garai horretan, guk asko ikasi dugula. Unibertsitatean da, azterketak eta gauzak eta beti goten da zehozer horri gurun eta festa asko baita ere egoaldean garai hortan gauza asko pilatzen dira eta baita, baina, bueno, elitzai guke bakta jolako aurten etortzea eta jotzea, hori zior. Bo, behea, ikusten zaituztegun eletan, beraz, ikusiko, suerte hon, kontzertuaren zat. Eskerriak. Eta ongi pasa, mire esker. Baina, zureit.